Kaixo, gustatu zaizue bigarren atala? Noiz konturatuko da Garazi aner ez dela fidatzekoa? Aste hontan, bi abesti ikaragarri izan ditugu. Berri txarraken orain norbaitzara eta Laubeiren positiboan. Bitxikeria jakin nahi? Zatoz ba, bat biru lau, goazen! Bueno, haserre bizian daude Noa eta Lea. Bakantu hau, berri txarrak taldearena da. Denbora da poligrafo bakarra diskokoa. Zelako taldea, Euskal musika talde mitikoa. Mila 1984an sortu zen Lekunberrin, eta 12 disko baino gehiago kaleratu dituzte. Hainbat estilo ere jorratu dituzte. Heavy metala, rocka, metal alternatiboa. 2019an eman zituzten beraien azken kontzertuak. Aipagarriena, Bilboko Kobetamendikoa. Buah! Begira, azken birako irudiak Dardara izeneko dokumentalean ikus daitezke. Eta gainera, 2011an herri urratseko abestiare egin zuten. Laku bat munduan, ametxe egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Laku bat munduan, ametxe egiteko, mundu bat lakuan, itxaso izateko. Wow, eta bigarren ataleko beste abestiare? Bikaina. Gontzalek zer esaten dio zureri? Nola pentsatu behar dela? Positibon. Positibon, pentsatu behar dugu. Laubei taldearena da. 1984an Donostian sortu zen. 6 urte aritu ziren eta 4 disko grabatu zituzten. Baina bere diskoak deskatalogatuta zeuden, ezin ziren inon erosi. Horregatik, 4 diskoetako kantu ezagunenak hartu eta onenak antologia kaleratu zuten. Eta bertan, beste 2 kantu hauek ere sartu zituzten. 20 urte eta positiboan. Positibon, pentsatu behar dugu. Zu maitatu, zu zaindu behar zaitu. Gogoratzeko taldeak biak, berri txarrak eta Laubei. Hurrengo astean gehiago. Ez galdu! Agur!